Nire izena Jonjian da, Itxenar Txinatar izena da, han jaio nintzen eta. Baina mundu guztiak Jose deitzen didate, erraza delako. Familia osorekin etorri ginen, orain dela 30 urte. Baina etxean beti hitz egin dugu txinatarrez. Euskaraz izan da beti eskolako, ikastolako hizkuntza. Ezinbestekoa esan euskara ikastea eta ikasi nuen. Ni orain difikultadeak aurkitzen ditut eta nire alabari alderantzizkoa egin nahi diot. Txikitatik euskaraz ohitu, lagunekin euskaraz hitz egin, gero gaztelania ikasiko du, errazagoa da. Baina euskaraz gero nire adinekin ikasteko ja zailagoa da, euskaldegian edo horregatik animatu dugu alaba txikitatik euskararekin harremanak gehiago izatea. Nire gustatzen zaidana gelan bere lagunekin euskaraz hitz egin dutela. Eta parkean guraso guztiak animatzen diegu, egin euskaraz ulertzen duela, ulertzen dutela, eta animatzen dugu euskaraz hitz egin eskolaz kanpo ere. Ondo.